Ika izaki hartzen ja. Itzen? Bai, Ika. Beti, Ika. Oain ez, eh? Neko nahi lioa gine zuka. Baina gure gara dien Ika. Ika, Ika, bai, bai. Ika. Ika? Oain ez, bai? Oin, ni nire anaiai eta nire launai danai Ikaz. Orduan, laun artean, raro eta anaitz ezan zukaitzetia, nik ustet, eh? Ja. Bai, bai. Ika horrek ze, madezun ba laun artean, no? Konfiantzak jo, amistadia, jatortasuna, eta ginek zertzen. Etxene, nizkai, Ika, aitz eta magin ez, zuka oina gaintzen, alkarrein Ika, oina letien dugu. Nei arroba danak? Ba, Ika, Ika, beti. Gu baino zar-zarra bada asko goizio, ari ez, baina osuntzuin bai, eh? Baina bizutu igual bai? Bai, hori bai, hori bai, hori beti. Ba, azukar. Guri gero, bai, hori estoketa bai dugu, minik, eure gura zugurik bai, baina geu geure ez, eh? Hori ez. Edukazio jo joko alda azukar. Bai, netzako bai, zera geixio, respeto geixio. Zatik, zuk atxabati Ika ez dut jozu txengo. Eta hori da, errespetua, nik ikusi izan dut, semia atxai Ika izetzen. Baina, nia, lotxagarri semara da, netzako. Ik gaztiai, eh? Gaztiai. Zarrai ez, zu. Bai, zarra goi beti zuka. Nei ikai den jaso. Ikai den jatiri, beh. Nei nik zuri izuka. Ba, nore gude maika, kompania. Nei nire dutxiko. Ni persona nahusia ez toko da baitu seklu ez. Ez. Amarita itxiri ez. Ez, neu pezuri. Persona nahusia ez. Ez. No beran tamuniko epe, no, da konfizantzia dagoena. Normalmente, konfizantzia dagoena hori... Nik enaz kontu ditu zein itxotzeten, baina honi bai bintzet. Eta Carmen guriai be bai, honei be bai. Na, niri guri ez. Zoi ez dut zuten izta. Ez dut guaz konfiantzak egin, karo. Gu giten dugu, konfiantza hundu xe dugu, gainetiko ez. Gure artean, ikaitea. Eta zuek itak ikaka konversazio haitu jorba ezue. Bihar dezue, nire dadekon bato, berdintzun bat. O, alkarrekin amaiketako indageo. Karo, zari, otzian ez. Konfuzantza hondu izan bat espada, i zu hobeto ikusten dut. Ia da, aparat, kompainerismo moduen, zer intimos, komo intimos, i. Hori lehen nire, astokaritza esan, ieikia astokaritza esan. Osa, ikia, osa, Mateo de San, jolín es, oi, San, una blasfemia esa de todo mes la, o sea. Eta, neska egin, por ejemplo, nik beñe este tin, aizan, beñe es. Igual, no se beñe, ez ziedi, i, ama que, berba patxada zein, eh? Etxe kon gustetan geuken egin, nebarra bakin gion. Deurik, etorte zein nebak eta iten hobeti. Eure kostumbi ziren galdu, behar guztako ez egun gure hori etxia. Eure beti itxian oitxaren. Ne barra bakein, ez da pari segatik. Eta guk etxia ez egun gure. Aik nika eta ama atzeti demandan. Errespetuek ez genduk lako, ika etxien gendu lako. Etxi hemen izemiei, beti gehi. Eta... Zerbe, ba, alabi inkambio, alabi dut alabi eizu. Da izte, anai arrebepe beti egi, eta besti. Eta gehi, kostan beri, alaxe. Ala bai, ni beti zuzaten dut. Semei beti, i. Motil bixen neki txetzata eta neskiei ez. Eko zi, jeurak, da lengo nien zanosten ez. Zeratik ez duzazun ireako zi itxen. Bueno, bueno. Gure garaxen askoz gexoitzit izan Ika, eta asko, neskai, neskak neskan artin Ika itzetze zeben, o, mutilek neskai Ika ondo itzetxe zizo, no? Nik uste hori asko jen gexen bat hori da hola galtzen da ona. Txikitan ikastolan eta ez da Ika gaur egun oi hartzenen mutilek eta ez di Ika itzen. Hoi ere bat galdu edo. Eta guen edadin ba, bi hiruko harri da zango ba hola, eta gero
gehinak, bueno, ez dakite, ez dakite. Osea, bai, basikoa bat du, eta ik, intiuk, eta bueno, olako gauzak, baniak, eta punto. Osea, nahi dut, ez dakite, gauza hondi. Jende heldua edo baserri giroko jende horrek, akaso bai. Gero gaztetan ja ez, gaztetan ez. Eta betizuka, eta kontua da eskola betizuka ibili garela. Ibiliko bagina ika, pues akaso gaur egun erraixago ibiliko bainateke. Baina nik ika adimotetik betira jaztu dinor aditzen. Ne ustez ezkuntzan, ja nola hasten den batuan eragin horrekin, bai ika eta bai euskalkia galdua o gatzen da ze, ikare ezpaida sartzen ila. Eta ikaren osan duguna beste herritan txikita digazten da. Eta bai ne ustez oinarria dela familitikan jasotzia, minon, naizta batzuk familitik jaso, geho erabilin behar dute, esan edo, ika erabilin behar da. Nei kasu adibidez, nik naizta jaso, nik laun hartin amase bat urte arte, ez dut erabili, sekulan. Gure kuadrian eta oso gutxi itzen da, espada askotan gainero grazia itzeko, edo zer konkretuta, egoera konkretutan espada ez da ikas berbaik itzen. Eta nire txien, nire amandriek, aitxe jaunek, aitxek eta itxen daue, edo inixen daue beti, etxien ikas, euren artien, baina nire aitak askotan esan duz, bere pena hori, penatako badala, baguzela alaba gitzen, bi alaba dauken guri euskera o ikas erakutsi ez izenaz. Izen bakitzen mutilek erakutsi kuskulea, baina. Bi alaba jo, amonak, ez daka seme ikanta, eta jo, pues amonak, behiradeko bai gizon eta bai emakume guztiakin, gehinak inbeintzat ikain du. Gio, alaba jo sekulan ikain, ba ez dakit behak, ez dakit zertik egin galdetu, minon, egin sekulan ikain. Eta gero ize baita amai, itxusi eruditzen zaila, itxusi jar, ez ez, hoi ez dela hola iber. Atxe ere inizan duetan nina, maka, umiri ez ikain eta, bueno. Bueno, nik ikaitzen dut, baina ez betidan ekin dutelako, guk umetan inoz ezken ikaitzen, hori ez da guk txikitatik dakargun ohitura bat. Umetan, zero, baina zero, absoluto ez, inokin ez. Osea, ikasan gurekin etzoien gauza bat, sarrena. Sarren gauza bat. Eta sar oso euskaldunena. Igual, inkluso baserriko kontu bat edo, ez dakit, eh? Olan percepzioen, ez dakit. Eta gero, gaztetan eta igual, ja, buruei aztezaren apura pentsetan eta konturatzen zer pasetan dabilen ikakin eta hori, ba, nik personalki alegin bat egin hauen eta bueno, kuadrilako batzuk eta inguruko batzukin ika itxen dut. Eta bueno, guk pixkan hasi ginen, amasi bat urtekin, horrena bueno, 20 Facebook hor txateatzekun hor hasi ginen, ez egin bat. Eta geho ja poliki izketan hastekun, eta bueno, guen hartin bai. Erabakitzen badut nik patxekin ikazaritzea, posugarri mendik irurtetara ja naturalateko zitzaigun. Hori da, hori da. Minion, ikak zen maten digun, ba nik uste, joe, pixkat esate bat zela, izua, gure izkuntza da, eta bai, landu behar dugu, eta pixkanaka saietu berko nuke, ba, ontan ikare normaliken, eta bildurri gabe, eta erreix ez. Eta nik uste bide hortan gabiltzala. Nik uste, jende askok, zuka hitz egiten duen jende askok, berdula beste zerbatxe laun hartin. Zuka laun hartia muga bat arte do, esan nahi dut, hor berdu beste toke bat, ez? Eta jende askok olagotan gaztererara jotzen du. Eta bukatzen du gaztereraz. Hitz egiten dute, hola, guaiago bezala, ez? Gaztereraz. Oain, ika ordezkatu dugu gaztererazko bertze espresio batzuk. Ja, norbaitek garantzitzen, hola, tia, zer moduz? Baitare errena edo urbiltasun bat duzula, ika ez ditema bezute bezala. Eta, ikak maten du puntu hori. Informalago igual. Bai, ez dakit informalago da, baitare, mi, bueno. Ez dakit hori den, nio badu alako, lan hartin ika, eskiala berdu.